aldarrikatzen duguna orokorrean da gure hizkuntza eskubideak errespetatuak izatea. Hori orokorrean, ezta? Baina zehazki aldarrikatzen duguna da Urkoiengo alkateak aurrera eraman nahi duen ordenantza horren aldaketa atzera botatzea. Azken finean pentsatzen dugulako eta hala delako ordenantza hori guztiz murriztailea da eta ekarriko duena izanen da gure hizkuntza eskubideak urratuak izatea. Ez euskaldunonak bakarrik, baizik eta Urkoiendar guztionak. Ikusten dugu aldaketa horrek eskubide guztiak kenduko dizkigula. Azken finean egiten duena da ordenantza ustu, artikulua kendu, beste artikulu batzutan ahal bada koletilla hori jarri, ez? Eta modu horretan gertatzen dena da, ordenantza horrek ez dituela gure eskubideak bermatuko, geratuko dela alkatearen uneko nahien eskutan edo arabera, eta horren aurka gaude, pentsatzen dugulako ordenantza batek ziurtatu behar dituela eskubideak errespetatuak direla.